Egurrezko hanka errena, dantza bizian kalean, aierriko aldeko bandera. Egurrezko hanka errena, dantza bizian kalean, langatik bera, aingura, lotxak astuta dantzara, langatik bera. Iritsi da Donostiara pirata kofradia berri bat. Xibaro 77 eta gehiago. Xibaro 77 kofradiako kide batekin gaude, aierarekin. Kofradia hau aurten sortu berri da. Eta bueno, azaldu diguzu, zer den Xibaro 77 eta zertarako sortu da? Bueno, Xibaro 77 esan bezala kofradia berri bada. Gure helburua da pixka, ikusten genuen utxune baztegola presoen gaiarekin. Nahi duguna da rebendikatu presoak gure laguna diela, gure kuadrillako diela, donostiarra diela, eta hemen nahi ditugula gurekin festetan disfrutatu dezaten. Izen hori, Xibaro 77 nondik dator? Bale, labur bilduta. Konkisten eta garaian, Espainol eta Frantsesek hartzen zituzten beraien esklabuak, esklabuekin egiten zituzten, barbaridadeak egiten zituzten, eta Kuban zeuden esklabu horietako batzuk lagundu zieten piratei egiten ziren pixkan matxinatu eta beraien jabeen kontra edo juten ziren. Eta los jibaros deitzen zitzaien, horietako talde batzuk jibaroak deitu zitzaien. Hortikan, jibaro, xibaro euskeratu dugu eta pixka guere matxinatuz eta horien kontra ez da. Bai, 77 hori referentzia egiten die espetxean eta iesean dauden 77 donostiar hori, ez da? Hori da, 77 preso dauzkagu espetxetan, Xibaro 77 gehi daukagu, gehi hori da beste kanpoan dauden horien gatikan, ez da? Eta, gure helburua da urtero, Xibaro jarraituko dugu izaten, baina zenbaki aldatzen gutxinaka, eta berantz, espero dugu. Beraz, esan daiteke nolabait egunen batean desagertzeko helburua duen kofradia dela, ezta? Por supuesto. Pozikoango gineak desagertu beharko bagenu. Inungo problema gabe. Zuen ikurra ikusten dugun bezala, zuen txaleko urdin hau da. Hori da. Zenbat pertsonek osatzen duzu kofradia hau? Kofradia bat osatzeko 40ko minimoa da. Oantxe hasi berri gaude, kamisetak ere atera ditugu, kamiseta pixkat edozeinek dauzka, edo pixkatak propaganda egiteko, ez da? Eta kofradiak ide horrentxe bertan ez dakit esaten. Nik uste ja festak pasatzen direnean, email guztia jasotzen ditugunen, orduan hasiko garela kontabilizatzen, zenba geran. 40-60 bat nik ere esango, nuke gehi dauzkagun preso guztiak, beraik ere kide direlako. Bai, ez da, gutunak bidali dizkiozue beraiei. Hori da, pixkate esplikatzen historia, nondin orakoa, zein den gure helburua, eta, beraien parte hartzea eta eskatzen edo aurten goiz egizela, baina eta ja hasi gera jasotzen marrazki batzuk, poesia batzuk, eta nik uste datorren urteari begira lanketatxo bat ingo genukela eta, zehozia aterako dela. Beraik ere xibaroak direlako, ez da? Hangori azpimarratzen dut. Hori da, noski, beraik gu bezala xibaro dira, beraik barrutik, gu kanpotik denekin barru indar berdina. Norbaitek lagundu nahiko balu edo parte hartu nahiko balu, zer egin behar du? Hemendik pasa, gu hemen gaude egunero, eta pixkat, egon nahi duen edozein behintzat, edo parte hartu nahi duen edozein, eskuzabalik. Gure egitaragua batez ere aurten larunbata da, egun bat bakarrik hartu dugu, pixka xumeki juteko, datorrentari begira nik uste gauza gehiago antolatzeko gogoz eta ilusioz. Eta zer dago egitarago horren barruan, edo larunbateko egun horren barruan? Lehenengo bazkaria daukagu, urtero egiten da bazkaria, aurten flamenkan izango da bazkari herrikoia edo, eta bazkaria eta gero bertsoak eukiko ditugu, karaoke bat ere bai, kofradia desberdinen arteko piketxo hortan pixka xaxatzeko, eta gero Cojon Priti les Guajaletes soien Donostiar talde horrek sortu dune ze horiek, nola da? Tributo hori da. Eta horiekin, iluntzean izango da, gero ja nahi duna parra nahi eta nahi dunak etxera joteko direketan dirako. Bihar ostiralerako ere zerbait badago. Hori da, enkartela da eta gero, reenkartela behingo dugu Aldezar barrutikan, 77 preso horiekin. Koloretsua izango da. Bai, noski. Eta bals batekin bukatuko dugu, eskifaiako horren engantzatu gaituztela balsa berdantzatzeko kapazak eta bai, azalduko gero hortan ere. Bueno, Xibaro, gure gonbidapena, ostiralean potean elkartek eranean gurekin dantzatzea da, eta larunbatean jungo gera, baina nahi bali mezu etxalekoak itzultzea gure kamiseta itzuli beharko diguzue. Eskifalla, algo falla,
Aipatzen zenuen kofradien arteko pikesan hori badagoela, ikusi dugu, egin ez dutela jarlen sheik horla antzeko bat, konta ikusi da, zer okazu ez zuen artean? Ez pike sanoan, ikuste dut orain sortu berri diren kofradia desberdinen artean pike sano horiek iten dutela pixka bat parte hartzera bultzatu. Beraiek bultza gaituzte ostiraleko bal sortaran parte hartzera, orduan denogoaz, ez dakigulako galtzen, denok hortara goaz, eta larunbatean beraik ere bazkarira etortzeko amasomoa daukate. Orduan, pike sano horien ikusten parte hartzea areagotu iten dutela. Sanoa diren bitartean, espero. Oso, Aiora, mila esker, gurekin izateagatik eta ondo pasatzeztak. Eskerrik asko berdin.